Eta... Bai, horatzen da ze, oso ondo, ze, bueno, nian Karaantzeleko atien, enek izin nun zegoen Karantzel, orduen, hemen ezagutzen ni Madrid, zerrez. Eta petate batekin, eta egin nuen 100 metro ero, ateko sarrerako ati inguruen, 100 metro ero, pentsatzen, non zer egingo, nola gomuna, ze. Eta taxi bat, ezer esan barik gelditu jaten onduen. Ez zegoen telefonorik, ez zegoen mobilik, ez zegoen... Ez zegoen ezer. Eta beren kabuz, berak ikusi eusten, ero pentsatuko ban, ez tegazak esari daki, kerraira musitzen, bueno, da berak ez eusten, cada esari, no, bera. ¿Qué quieres que te lleve a algún sitio? Ez eusten bera. Hombre, pues, a la estación de autobuses. Esan dutzen nik, ez den autobuses. Bale, monta, eta harentzen eta ziren, eta bitien, horazioek eta negenek zen, ezer? Los horarios, las taquillas da bakinoa. Eta holako bapatean berak ez zen. Pues dentro de una hora y media o de holako zer, sale un avión. Eta ni neukan dirue. Ze, bueno, barruen egondako denporaz, sartu ditutzunen dirue, eta zegoen tope bat erabiltzeko hastien. Ez dakitzen malzan, baina tope bat. Noluen soborrak, eure gordetzea bien, pekunio esatu ziren, pekunio da, zegoen, holako, zure kajan, ero dana dala, gordeta sobrako dirue. Eta irten itzenien, emuztien diru hori. Eta orduen, ni pentsetan neukela, abioien aukeri hori torteko. Eta una hora y pico horako zerbait ez eusten zala, Bilbao. Bueno, pues llevan al aeropuerto, no sé nola. Hola, ginen aeroportura, hartu nuen biletie, ez dakit orduen desberdin izango zen, reservak eta ez dakit. Orduen ez, da gogoratzen az, nire onduen etorri zirela bibien arrantzale batzuk, Bermeoko. Ez dakit nun egon da. Nunbaiten arrantzan egon da, eta gero Madriletik batxera, Bilbora, bibien. Eta euren komentariok eta euskeraz, zebilien esaten, zien arrantzaldi, nunbaiten arrantzan egon dako. Eta hola, heldu nintzen Bilboko aeroporture, eta handik etxera. Eta, karo, hor, ez epaiketarik, ez errez berri, bigarren aldiz, Ize urtebete kartzela, tortura, ez da gizet? Ez, fiantzari, ustetako, ez. Egun batetik bestera hori, arratzalde baten detorri funtzionario bat, te vas a la calle, te vas a libertad holako esan da, eta handik ordu betera, kalien egoen. Eta horrengoen ere ordainik ez da.